Mozart, Salzburgon, Austrian jaio zen 1756ko urtarrilaren 27. Hainbat izen eman zizkioten arren, mundu osoan Amadeus, Wolfgang Amadeus izenez ezagutzen dugu. Gurasoek berriz Wolfer deitzen zioten. Kantuan aritzen zen eta instrumentu asko jotzen zituen. Biolina, organoa, biola, pianofortea eta klabezina. Txirula magikoa izan zen idatzi zuen azkeneko opera. 1781ko irailaren 30ean izan zen estreinaldia. Wolfgang hil baino lehentxeago. Hau, printze, printzesa, errege, erregina, gizon eta emakume, zintzo, naiz gaiztoen, txori, suge eta lehoien istorio harrigarria da. Musika asko, kanta, instrumentu magikoak bizitzaren pasabide zailetarako eta amodiozko doinua. Eta argiaren garaipena itzalei, baina adi, norbait dator.